Yo la primera vez que lo oigo. Pero nosotros no hacemos eso, ¿no, Leire? ¿Cómo vamos a ¿No? hacer eso? Ya está. ¿No oye? Eso no vale para nada. Exacto. Sí, de hecho yo con Perdona, esta sí encuesta... sirve para el marketing y para la publicidad, pero no para mejorar en tu empresa, no para mejorar. Y no es nuestro objetivo, realmente aquí... De hecho yo me he quedado con la encuesta de satisfacción con... ...2023 ekitaldirako aurrekontua onartzea, hala badagokio, pues aprobación si procede del presupuesto de esta mancomunidad para el ejercicio 2023. Presentaciones con dispositivos, ¿no? Si eso que tuya son nicks, para que se vea solo la pantalla. ¿Y qué tengo que darle? A ver, dale a mí. Configuración de visualización. ¿Y esto? ¿Por qué sale así? Y no sale solo una pantalla. Escape. Vete para atrás. Ahí, dale aquí. Este. Ahora. Uy. Igual. Esa, dale ahí. ¿Pantalla solo? No. Y esta es otra cosa. No, eso no. Es para... De todo eso. Yo soy yo, Momentutxo bat, Ez que bestela bista jungo zaizu.
Ondoren hasiko gara. Aurrekontuen aurkezpenarekin hasiko gara, 2023 ekitaldikoa, azkeneko bileran tasak onartu. El presupuesto general, que está integrado por el de su sociedad de gestión, ¿vale? De servicios de txingudi. Eta aldi berean, xeakatuta daude jardueraren arabera ura, hondakinak eta kale garbiketa. Hori guztia aurrekontu txostenean dago bilduta. Orduan, aurrekontuaren txostenean, alde batetik diru sarreren eta gastuen emaitza kontua sartu dugu, baita ere balantzea, ondarearen egoera ere esaten duena. Eta gero, finantzaketa kuadro bat ere aldakuntza erakusten duena, gero pertsonal gastuak, ibilgetua eta orain emaitza kontua, previsionala aurkeztuko dut, hortik aurrera egingo dugu aurrekontua, eta azkenean, aurreikusitako inbertsioak, 2023ko aurreikusitako inbertsioz hitz egingo dut. Esan bezala, lehenengo kapitulua eta 5. dira entitatean ditugun diru sarrerak, alde batetik dugu negozio zifraren zenbateko garbia, hor ikusten duzue, tarifaren bitartez, ura eta hondakin tarifaren bitartez, 15 milioi inguru, uran 9 milioi inguru, 9.750, tasak izoztu ditugu eta hondakinetan 5 milioi 677.680 biltzea dago aurre ikusita, familia batzuentzat tasak izoztu ditugu, eta tarifa 4,5 igo dugu besteentzat. Ustiaketako beste diru sarrerak, hirugarrenentzako lanen bitartez lortuak, 7.779.000 euro dira, 2,81%ko jaitsiera da, 8 milioi euro izango lirateke, eta diru sarrera horiek energia salmentaren ondorioz dira, ez? Guk instalazioetan sortzen dugun energiaren salmenta, akometidak, saneamendu lanak, eta ZPI Baske aglomerazioari egiten diogun zerbitzuengatik ere bai, ura garraiatzeko eta gure araztegian arazteko hondakinei dagokionez, papera, kartoia eta ontziak eta beste hondakin batzuk saltzen ditugu eta hortik ateratzen dugu. Eta FSC ematen digun konpensazioa gure instalazioak erabiltzeagatik 5 milioi ingurukoa da, eta 1.000.000 horretan ere dago bilduta Gipuzkoako hondakin kontsortzioak ematen diguna, ez daukatelako transferentzia estaziorik. Garbigunearen diru sarrerak ere hor daude, hondakinetan 1.380.000 euro lirateke, eta kale garbiketan 4.525.000 Irunen eta 1.118.000 Hondarria ibiak, beraiek ematen dizkigute zenbateko horiek, kaleak garbitzeagatik. 180 inguru FCC-ren kanona ordaintzeko izaten da, eta batez ere aurten Los generalizados de los precios y prezioak igo dira, eta batez ere erregaiak eta energiak igoera horrek eragin handia izan duguan. Hitz egin dugu diru sarrerez, orain gastu ez hitz egingo dugu. Alde batetik hornidurak dugu, kontagailuak mantentzea, irakurketa moduluak, lehen gaiei dagokienez erreaktiboaren erosketa, potabilizadorarako,
eta hondakinei eta kale garbiketari dagokionez, hor dauden materialak dira poltsa konpostagarriak, zepiloak eta hori guztia. 131 igo da, 564.000 euro dira estimazioa, eta 2022koa 430.000 eurokoa zen. Beraz, hor da azpimarratzekoa da, hori, prezio igoera, ez da? Izan den prezio igoera, baina deigarria da, uran, gasa, gasoila eta elektrizitatean, 2022ko aurrekontuan 700.000 euro estimatu genituen, eta 2023koan 1.440.000. Hondakinei dagokionez, 2022an 367.000 euro, eta 2023ko 505.000 euro aurre ikusi ditugu, eta kale garbiketan ere aldeak ez dira hain handiak, baina badira aldeak. Baina erregaiaren prezio igoerak eragina izan du nola ez. Vale, por otro lado, tenemos otros internos. Beste kanpoko gasto batzuk ditugu. Uraren tratamenduan daukagu fangoen loien tratamendua, hor igoera ez da oso handia izan. Hondakinetan dugu alde batetik kanona eta bestetik bilketa kontrolatuetan, eta pixka bat, 1,47 egin du gora, tratamendu kostuek nabarmen egin dute bera, baina hau hontaz hitz egin genuen, inerteen tratamendua komunitatetik gestionatzen da, kudeatzen da. Sino que los llevamos al complejo medioambiental de Zubieta. ¿Vale? Es por eso Eta gero bestetik, kale garbiketari dagokionez, hor daude bilduta, kanonari eta garbiketa bereziei dagokien zenbateko. Horrek guztiak esan nahi du, kanpoko gastuetan 9.621.000 euro ditugula, hau da, 1,175ko igoera urtengo itxiera estimazioari dariekin alderatuta. Pertsonal gastuei, langile gastuei dagokienez, 1,2ko igoera aurre ikusi dugu, eta produktibitate 1,4. Orduan aurrekontuak antzekoak dira. 2022 eta 2023an langile gastuei dagokienez, estudiaketako beste gastu batzuei dagokienez, mantentze lanak daude hor, instalazioak, konponketa, kontserbazioak, eta erregaiak, elektrizitatea eta hori guztia, eta horren ondorio dira igoerak. Zergei dagokionez ere igo egin da, 2022ko itxiera estimazioari dagokionez, eta batez ere uraren kanonaren ondorioz da. Hortaz ere hitz egin genuen, kontuan izan behar da. Eta zentimo bat igo da, 1,22tik 23. Ibilgetuaren amortizazioetan, antzekoak izan dira 2022ko itxiera estimazioan eta 2023an, eta emaitza da 2023ko ekitaldean 527.000 euroko galerak aurre ikusten ditugula edo proposatzen digutugula. Hau ni hemen nagoenetik aurrekontuan emaitza negatiboa ematen dugun lehenengo aldia da. Eta hori egin dezakegu, badaukagulako diru zaintzan, dirua bilduta, baina iruditzen zait ez dela hau funtzionatzeko modua eta dinamika aldatu behar dela, ze bestela inorrek nahi ez duen egoera batera joango gara. Eta eragina izango du gure zerbitzuaren kalitatean. Horrekin guztiarekin, aurrekontuak formalizatuko ditugu, behineko kontua traspasatuko dugu, eta txingudirako 28.883.000 euroko aurrekontua dugu. Hauek dira portzentajeak, baina ez naiz hemen geratuko. Mankomunitatearen aurrekontuari dagokionez, 2023ko 5.000.000
53.000 eurokoa izatea aurre ikusi da. Hau da, 6ko igoera 2022ko aurrekontuarekiko. Eta aurrekontu konsolidatua, hau da, mankomunitatearena eta sozietatearena aintzat hartuta, 33.629.000 eurokoa da, 9ko igoera 2022ko ekitaldiko aurrekontuarekin alderatuta. Eta hor, egon daitezke 8.012.000 euroko inbertsioak. Inbertsio horiek dira aurrekontuaren 124 inguru, eta hori egin ahal izan da aurrezki garbiarengatik, diru sarreraken gastuak, beste bat mailegu bat eskatuta hondakinen inbertsioak estaltzeko, 999.000 eurokoak, subentzioak 129.000koak, eta horren guztiaren batuerak ematen du 8 milioi euro, eta horrekin aurreikusita dugu inbertsioa arduratzea 2023an. 8 milioi horiek, 8.012.000 euro horiek nahi dugu 6.657.000 euroren arloan, eta kale garbiketan ez dugu ezer aintzat hartu, eta zai gaude udalek beren aurrekontuak onartu arte. Eta behin haiek onartuta, kredito aldaketa hori onartuko genuke. Eta egingo ditugun inbertsioak azaltzea aldera, uranen jarduerari dagokionez, zenbatekoak ez markatunik esango ditut. Atzitzeari eta baliabidei dagokionez, Endarako urtegiko txola hori berritzea, 126.000 euro, eta gero 126.000 euro izango litzake instalazio tekniko horiek berritzea. Gero Domikoko presa ere impermeabilizatzea. Inbertsio hori 2022tik dator eta antzegoen azalpena egia esan egiturazko arazo asko ditugu, impermeabilizazio arazo asko, eta horregatik nahi dugu Domikoko urtegi hori hobetu. Bestalde, Domikoko kanaleko berrezartzen lanai ere heldu diegu, tarte bat erori egintzen eguraldi txarragatik, erauntzi antzeko bat izan zen, eta hor gastuetan sartu dugu, ez dugu inbertsioan sartu, baina gogoratu ekintza hori ere egingo dugula. Gero, bestalde, Domikoko kanalaren beste tarte bat ere impermeabilizatuko dugu ur galerak saihesteko, eta horrek 80.000 euroko zenbatekoa du. Ur hornidurari dagokionez, proiektuen idazketa amaitzea aurre ikusten da, bai Iparragirre Goikoa eta Errandoneakoa Hondarribian, eta gero baita ere Errandoneako deposito hori birgaitzea. Hornidurari dagokionez aurre ikusita dugu banaketa sareak berritzea, eta hor udal edo obra municipalak aprobetxatuko ditugu San Juan inguruan, Anakako Bilak, Ermita Kalea eta Pozuelo Gile Irunen, eta Hondarribian, Xabino Arana, Zatarka, Pasaia Kalea eta Jose Olaizola. Horren guztiaren zenbateko 800.000 euro inguru lirateke hornidurari dagokionez. Bestalde, lehen esan bezala, banaketa ardatz nagusia ere berrituko dugu Bentaken, Araba Kalean, 270.000 euroren truke, eta saneamendu sareari dagokionez, beste berrikuntza ekintza batzuk aurre ikusi dira, lehen adierezateko lekuetan, 1.284.000 eurogatik. Gero instalazioak hobetu eta zabalduko dira araztegian, 259.000 euro, gogoratu ekintza horiek 150an ura agentziak subentzionatu dituela,
eta gero hiri drainatzeari dagokionez, eguzkitzako biltegia, 1.100.000 euro, eta gero, ulantzun ere, hasiko da beste eraikuntza bat, 325.000 euroren truke. Eta azkenik, esan dudan guztiaren batura litzateke 5.338.000 euroak. Uraren jarduerari dagokionez ere, berritzen jarraituko ditugu beste instalazioak, beste ekipamendu batzuk, edarrean, etapean, eta ponpaketa estazioetan ere bai, 45.000 euroren truke, energiari dagokionez Irusta zentral hidroelektrikoko motorretako bat berrituko dugu, energia ekoitzen jarraitzeko, 58.000 euroren truko, eta gero Perujaranen eguzki plakak ezarriko ditugu. Eta han bakarrikan geratzen baitira jartzeko, eta lirateke 36.700 euro, prebentzioari eta segurtasunari dagokionez, inbertitzen jarraitzen dugu gure instalazioak eta ekipamenduak seguruak izan daitezten, eta segurtasun baldintzetan lan egiteko. Eta informazio sistemei dagokienez, inbertsio gehienak 2022tik datoz, ez baitigu denbora eman haiek gauzatzeko. Berritasun gisa, bukaeran ikusten duzue partida bat, uraren pertea digitalizatzeko partida bat, 1.000.000 administrazio kontseiluan esan bezala, aurreikusita baitugu, uraren pertearen diru laguntza lerroan parte hartzea, eta ematen badigute diru laguntza hori, baliabideak, berezko baliabideak ere izan ditzakegun, behintzat zati batean finantzatu ahal izateko proiektu hori. Ze emango baligute ministerioak eskatuko digu hori egitea nola ez, eta guk ere gure baliabideak jartzea proiektuak finantzatu ahal izateko. Horren ondorio, lehen esan bezala aurreikusita dugunez memoria eta proiektua otsailaren 10 baino lehen aurkeztea, seguruenik urtarrilean administrazio kontseiluaren bilera bat izango dugu proiektua aurkezteko, behintzat zantzu batzuk, eta finantzaketa izateko, behintzat zati batean edo egin batean 2023ko jarduketak finantzatzeko. Hori urtarrilean egin behar dugu, ze diru laguntza lerroan ere entregatu beharko genuke. Eta horrekin guztiarekin, genituzke uraren ziklo integraleko inbertsio guztiak 1.355.163 euro. Eta hondakinei dagokienez, hurrengo urtean egiteko jarduketa garrantzitsuenak lirateke bilketa ibilgailuen erosketa, eta 380.000 euro horietan dago atzeko kargako kamioien erosketa esleituta daude, eta espero dugu datorren urtean iritsiko direla. Bestalde, edukiontzien berrikuntza ere aurre ikasuta dugu, bai landagunean, bai hirigunean. Hirigunean bakarrik organikoaren edukiontziak berritu beharritugu, eta horretarako aurre ikusita dugu 279.000 euro inbertitzea, eta gainerako inbertsioak dira informazio sistemen inbertsioa, 2022tik ona etorri direnak. Guztira, 1.355.000 euroko inbertsioa lirateke hemen, hondakinen arloan. Eta kale garbiketari dagokionez, udalek beraien aurrekontuak onartu zain gaude, eta horren arabera egingo dugu guk gure lana. Muchas gracias, Leire. Eskerrik asko, Leire, zure azalpenengatik, eta orain esku hartze edo interbentzio hitzartze txanda bat irekiko dugu. Hor nahiko konservadoreak izan gera, fluktuazio handiak edukitzen ari da batez ere enbaseen prezioak. Orduan, bada ez bada konservadoreak izan gara, ze aurten egia da
2022ko estimazio zierrea altua da, ze paperean adibidez, papera Que tenéis, que por favor, que Vale, al Barkatu. intervenir, no, todos, que si no no se oye. Entonces, por favor, dais a la... Perdona. Vale. No, pues, ulertu. Lo habéis entendido, ¿no? ¿Algo más? Bai, ez dakit, alde batetik balorazio orokorra egiten dugu orain edo kontseiluan. Bueno, nik neurri batean orduan aipatuko dut aurkeztu zaigun dokumentazioa aurkezpenean jasotzen zen dokumentazioarekin txertatu ezkero askoz ere ulergarriagoa izango litzakela, bereziki aurreko ekitaldiko eta ekitaldi honetako datuak alderatzerako garaian errestuko lukelako asko gure lanketa, eta ia eskatu behintza datorren urterako edo hurrengo baterako aurkezten direnean lanako zerbait taula guztietan konparazio taulak beste ekitaldiekin jasotzea erresten dula asko gure lanketa. Bale, si akaso iruditzen balin bazaizue, zintzilikatu ditzazkegu 2021, 2022 eta 2023koak zuen lanketarako. Hori bai, hurrengo urtetarako bai gertatzen zaiguna da, dokumentazioa astebete lehenago igotzen degula eta aurkezpena azkeneko 3-4 egunetan egiten degula. Orduan baliteke aurkezpena egun batzuk beranduago igotzea. Baina erresten balin badizue lana arazorik ez. Bai, igotzen. Bai, ni gauza bera, ez dakite orain komeni den ja gure irakurketa egitea edo bai ez, igual Gero bozketa egingo dugu, orduan. Bai, kontseiluan bai, eta gero, bai. Nahi badezute zuen ekarpenak jasoko ditugu bi aktetan, bai kontseilukoan eta bai administrazio barkatu asanbladako asanbladan esan izan bazin dituzte bezala, bozketaren emaitzaren aurretik jaso ditzakegu parte hartu egin. Bueno, orduan igual botako du gauzak askartzearren. Eta bueno, orain botako duena Bidasoko H Bilduren irakurketa politikoa da, eta bueno, agerikoa da EH Bildun egungo aldundiaren hondakin politikekin ados ez gaudela, ez? Eta bai mankomunitate guztietan edo gehienetan behintzat ezezko bozka ematen ari gara. Gehien bat, uste dugulako hondakinak biltzeko eta tratatzeko beste sistema eraginkorrago batzuk ezarri behar direla. Beraz, gure ustez arazoa errotik dator. Naiz hasiko orain banan azaltzen zein den proposatzen dugun sistema, sobera ezaguna delako, baina alde nabariena errefusa biltzeko eta tratatzeko sistemarekin dugun desadostasuna da. Behin eta berriz, esan dugu, harik eta errefusa edukiontzian botatzen duguna eragokian kontrolatu arte, mankomunitate honek jarraituko du Gipuzkoan gutxien birziklatzen duen mankomunitatea izaten. Ondorioz, jakinda, egiten ari den kudeak eta guztiz baldintzatuta atorrela GHK-tik ezezkoa bozkatuko du. Eskerrik asko. Nahi duzu ondo gero, Bueno, nik ere orduan orain egingo dut balorazio orokorra eta jaso dadila mesedez eskatzen dut administrazio kontseiluan aipatzen dudan argumentazioa ondoren asanbladan ere. Eta, bueno, nik irakurrita gaurko txosten esan beharra daukadana da ulertzen dela zer egin nahi den txingudiko zerbitzuaken bitartez datorren ekitaldian, eta niretzat hori neurri batean pozgarria da izan ere, beste hainbat eremuetan oso zaila egiten zaitu ulertzea zer den egin nahi dena hurrengo ekitaldietan, kasuan kasu Excel horri batean jasotzen dualako ekitaldiko aurrekontu guztia, eta hemen aurkezten den txostenean egia da bai uraren ziklo integrala, hondakinen bilketa eta kale garbiketaren inguruko
xehetasun sakona egiten dela, gero baita ere oso ondo adierazten dela zer den elkartearen aurrekontua eta mankomunitatearen aurrekontua. Ez da erreixa, konplexua da, baina egia esan aurkezten den txostenak laguntzen du, uste dut hobetu daitekela lehen aipatu dudan bezala, baina jasotzen dire gauzak nahiko modu argian eta esplikazioa ongi dagoela iruditzen zait. Ondorio estatu dezakedan lehenengo gauza da, legezkotasuna betetzen dela aurkezte zaigun aurrekontu proiektu honetan, eta hemen aditzera eman den bezala, emaitza negatiboa izateak datorren ekitaldirako aurrikuspena kezkagarria da. Izan ere, apustu bat eginda mankomunitateak edo txingudiko zerbitzuak elkarteak tasetan eta jasoko dituen kopuruen aldetik, baina ikusten da baita ere nola hornikuntza gastuak eta igoera 25-30 arteko igoera batzuk aurrikusten diren hein horretan, nola baiteko desoreka bat sortzea ekartzen duen, eta desoreka hori nola baita etorkizunera begira leirek aipatu duen bezala iruditzen zait zuzendu beharrekoa izango dela, eta hori hausnarketa bezala usten dut mahai gainean. Kezkatzen dit pixka bat langilegoaren aurrekontu kopurua aztertzerako garaian, aipatu da igoera txiki bat 1%koa edo ez banago oker, eta horretan kezkatzen hauena da, edo ez nagona guztiz ados da, beste gastu batzuk 25-30 igoko diren hein horretan, zergaitik langilegoaren kostuak ez duen KPI-aren aldaera bera izango datorren ekitaldian, eta horrek eragiten duen iraz almena galera bat suposatzen duela, eta horrekin ez nago guztiz ados. Eta ez nago ados ere, hondakinen gaian jasotzen diren datuekin eta azaltzen zaizkigun datuak jakiterako garaian, ez nago ados, eredua bera da zalantzan jarri beharko genukena behin eta berriro, izan ere, ikusten dugu aurkeztu zaigun dokumentazioaren arabera, materia organikoagatik jasotzen den kopurua 15%koa dela, eta gainerako hondakin edo resto deitzen zaion horri 85%ko kopurua aurri ikusten dela datorren ekitaldirako, eta horrek dituen kostuak kontutan hartuta eskatu beharra diogula gure buruari esfortzu askoz ere handiago bat gai honetan. Izan ere, materia organikoaren trataera merkeagoa baita, resto deitzen zaion kopuru hondakin horrena baino, dexente merkeago. Hala ikusten da, aurrikusten den kopuru totalean, hau da 4.200.000 euro iaia restoa den edo hondakin hori horren trataera egiteko, eta 530.000 euro materia organikoaren trataera egiteko. Hau irauli beharra daukagu ezin bestean, eta guztiz lotura zuzena dauka nire iritziz, elkartearen desoreka hori sortuko denari ere nolabaiteko buelta bat ematerako garaian. Aurreko urtean uste dut ere hausnarketa berdina jarri nuela mahai gainean, eta aurten ere datuen arabera hori ere ikus daiteke. Horregatik eta eskertuz behintzat dokumentazioa aurkezteko modua eta nola xehetzen diren bai lehen aipatu bezala elkartea eta mankomunitatea, eta gero horren barruan dauden bai ura zakarrak eta kale garbiketaren desberdintzea modu xehetuan, hori eskertuaz nire bozka abstentzioa izango da. Gauza batzuk balioan jartzen ditudalako, naiz eta eredu batzuetan uste dut gure buruari lan gehiago ezarri behar diogun, iraultzeko gauza batzuk uste dudanak elkartearen ekonomian onerako izango direla, eta horrek lortu dezakelako nolabaiteko oreka aurrikusten ditugun datorren urteko arazoen aurrean. Barkatu, puntualizazio bat bakarrik egin nahiko nuke, pertsonal gastuetan komentatu duzu gutxigi iruditzen zaizula 1% igotzea
Agian kuadroak errorera eramaten gaitu, ze 2022ko aurrekontua eta 2023ko aurrekontua alderatuko bagenitu 6% igo dugu. Baina, ze gertatzen da, konparatzen badegu 2022ko estimazion de cierrearekiko bai dagoela 1% igoera. Baina, 2022tik 2023ra 6% igo dugu. Baina, alaz ere, independientemente de prebisioa zein den, azkenean igoera estatuko presupuestoak markatzen dute, eta hori egingo genuke orain arte egin dugun bezala, orduan. Jakiteagatik bakar. Nik aipamentxo bat, bai egin nahi nukela, agertu dugunean defizita ematen duela, nik uste dut egiari zor, agertu dugu noski eta gero ere azaldu da, hemen defizit hori osatu alizateko badugula altxortegi gerakina. Eta alde horretatik noski ulertzekoa da egiten den plantamenduak ezingo lukela olako iraunkortasuna izan etengabe bide horretatik joko balitz. Hain zuzen ere, nik uste dut egiten den proposamenean, hain zuzen ere hori baloratu dela. Hau da, badagola nondikan heldu horrelako egoera bati aurre egiteko eta zalantzari gabe erabat ados. Oraintxe esan dudan horrekin, iraunkorra izan behar du, beraz, izan behar du puntuala edo izan behar du egoera jakin bati erantzuten diona, ez? Eta behar bada hori azpimarratzea ere ez legoke gaizki. Pasamos a votación. Bozkatuko dugu. Bai. Ez. Bai. Abstentzioa. Onartzen da, bai. Con esto daríamos por terminado el... Honekin amaitutzat emango genuke administrazio kontseilua eta Vale. Hemos quedado en que... esan dugunaren arabera, asanbladan batzarran egingo da, ez da? Beraz, mankomunitatearen ohiko batzarrari helduko diogu. 22an eta urriaren 10ean egindako bileren aktak onartzeko proposamena. Propuesta de aprobación de las actas de las sesiones de 22 de julio y 10 de octubre de 2022. No sé si sobre las actas hay... Ez dakit aktei buruz zeozer esan nahi duzuen, edo zuzenean bozkatu egingo ditugun, ezta? Bai. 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 Bueno, batez, bai. Bigarren puntua, 2023 urterako aurrekontuari hasierako onarpena emateko proposamena, propuesta de aprobación inicial del presupuesto para el año 2023. Mankomunitateko lehendakariak honako... El presidente de la Mancomunidad propone adoptar las siguientes decisiones. En primer lugar, se propone, previa aprobación por parte del Consejo de Administración de Chincer, la presidencia de la Mancomunidad propone a la Asamblea la adopción de los siguientes acuerdos. Aprobar inicialmente el presupuesto general. Gipuzkoako lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuak aurretzen dituen abenduaren 19ko
21/2003 foru arauko 15 artikuluan sedaturikoari jarraiki, espedientea jendaurrera eramatea 15 lan eguneko epe batez interesatuek egoki iristen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izateko. Hirugarren, espedientea jendaurreko tramitealdian egonik erreklamaziorik aurkezten ez bada, aurrekontuak betikoz onartuta geratuko dira, arestian zehaztutako 15 artikuluan sedatutakoaren arabera. Bueno, intervenciones, yo creo... Ez dakit norbaitek parte hartu nahi duen, aurrekontua azaldutzat ematen dugu, Leirek azaldu du, ez dakit norbaitek hemen batzarrean zerbait erantsi nahi duen, errepikatu egingo genituzke, ulertzen dut aurrez esandakoak. Aurrekontuaren bozketan, guztira 55 eman du. Eta aurrengo bozketan 77. Tarte handia dago hor, 55. Perdón. Barkatu. Errepikatu egin behar dut guztia? Bai. Errepikatu egingo dut orduan. Esaten ari nintzen, gai bat sortu dela, niretzat garrantzitsua dena, lehen hitz egin dugu, bere garaian tasen izozketa baiurarena baiontakinen hitz egin genuena, genekien tasa izozketa horrek aldea ekartzen duela diru-sarreren eta gastuen artean. Aurten aurre egin diezaiokegu eta heldu diezaiokegu maila altu batean, inbertsio politika horretan, ditugun geldikinengatik, ezta? Inolako zorpetzerik egin gabe, hori bai, diruzain altxortegian dirua dagoelako, baina administrazioaren rola ere hau da. Gauzak normalak izan diren garaietan, diru zaintzan, geldikin horiek edo ditugu, edo badugu dirua, mailegurik halako egoerei aurrea egin ahal izateko, familiak ez gehiago estutzeko, eta egoera puntualei aurre egiteko, baina etorkizunari begira baloratu beharko dugu, ikusi behar dugu egoerako bera egingo duela, espero dugu 2022ko egoera zail hau ez dela berriz errepikatuko 2023an, baina eta beste momentu batzuetan egiten dugun kudeaketa positiboak honetarako balio behar du, ez? Inbertsioak gelditu gabe eta maileguetara jo gabe eta tasak igotzeko beharrik gabe aurre egin ahal izatea mankomunitate gisa gastu horri, ez da? Hori da, baina beti pentsatuz krisiak eta hala dirudi behintzat, egiturazko koiunturala dela, 2022ari lotutako eta 2023aren zati bati lotutako krisi bat dela, ez? Hori pentsatu nahi dugu, baina bilakaera ikusi behar dugu, ez? Nola bilakatzen diren gauzak, hemen gure kudeaketa beti izan da arduratsua, eta mundu guztiak daki, inkestan ere hala ikusi dugu. Mundu guztiak daki guk kobratzen duguna, gero zerbitzuan eta inbertsioetan erabiltzen dugula, ez? Hori horrela da, mundu guztiak hori hala ikusi du. Baina besterik gabe aipatu nahi nuen,
Ze ez dakit Txominek, ez dakit horrela esan duen, baina gauzak horrela dira. Bai, eskerrik asko. Neurri batean horrela da. Eta aipatzen duzutena, ez dut esango, ez denik egia da. Egoera finantzario batek ekarri du, orain esfortzu berezi bat egin ahal izatera. Baina ezin dugu ukatu eta egiten nuenean proposamena badaudela efizienteagoak izateko dauzkagun aukera batzuk oraindik, eta jarri dut adibide bat dela, hori ez, nola frakzion resto delako horrek edo jasotzen dula 185 hondakinen kostuen aldetik eta materia organikoaren kudeaketak 1,5 bakarrik. Eta aurreko urtean adierazi bezala frakzion restoa da, garestiagoa da, toneladako 30 euro edo 40 euroia gehiago organikoa baino, eta hor esfortzu asko zera handiago egin beharko genukela oreka baterako. Zer esanik ez, energiaren bilketaren ikuspegi batetik ere, uste dut lanean ari gerela, baina horretan ere areagotu genezakenaren zentzua daukat, eta badaudela oraindikan hainbat arlo kudeaketa hobetuko bagenu, gure ekonomian ere eragina eduki lezaketenak eta efizienteagoak izateko aukera bagenula. Eta, nik uste dut ez dagoela gaizki ere, mahai gainean jartzea aukera horiek, gero elkartearen kudeaketa egiten dutenek, guk botatako ideia batzuk bideragarriak baldin badira behintzat, jorratzeko aukera baliatzeko eta saiatzeko ikuspegi horretatik ez bakarrik inguru giro, entorno ekonomikoak edo eragiten diguna, baitzik guk ere zertan hobetu dezakegun eta zertan izango gaitezken efizienteagoak garrantzitsua dela abordatzea eta horitzen pixka bat mahai gainean jarri naizena. Sí, lo entiendo, pero también doy por... Bai ulertzen dut, baina guk hor dugu gerenteak, kudeatzaileak, eta alduen neurrian lan egiten ari da, ahalik eta eraginkorren izateko, eta ditugun baliabidei ahalik eta etekin handiena ateratzeko. Noski, ideia guztiak dira ongi etorriak, eta ziur naiz, kudeatzaileek ere, ideia guztiak aztertuko dituztela, eta hori da beraien lana, teknikarien lana, baditugun baliabideekin ahalik eta gehien egitea, eta badakit horrela egiten dutela gainera beti dago, betzeko tartea hori argi dago, baina ondo dago batzarrean, hori guztia mahai gainean jartzea. Baina nik pixka bat goraka jo nahi nuen. Hitz egin dugu defizitaz, kudeatzaileak berak jarri du mahai gainean, aipatu du hemen, baina arrazoiak ere azaldu ditu, ezta? Eta bizi dugun egoera erabat ezoikoa da, eta iruditzen zaigu, ez duela denbora luze iraungo, ez balitzala izango, noski heldu beharko genioke gai horri mankomunitatearen batzarretik, baina berriz esan nahi dut, berriz azpimarratu nahi dut, kudeatzaileek egin duten, mankomunitatearen kudeatzaileek egin duten kudeaketari esker, altxortegian diru hori baldin badugu, hor konfiantza izan behar dugula, ez diogu familiek ez dute gastu gehiago izango, ez da mailegurik eskatuko, eta tira, gero etorkizunean esku dago, ez? Etorkizunean ikusiko dugu gehiago behar den, baina altxortegian diru hori izan da, iruditzen zaigu, ura bezalako zerbitzu bat igo izana, ez lukela inork ulertuko, ez da? Imaginatu herritar bat, ez? Ura igotzen ari zara, baina baduzu diru zaintza, altxortegian baduzu dirua. Eta aurre egin diezaiokezu egoerari naiz eta komplikatua izan, baina kontuan izan nola aldatu diren gauzak, ez? Inflazioa 10% egon da, 6,5 dago orain, ez dakit non egongo den lau hilabetera. Horrekin ez dut esan nahi egoera ona denik, baina bai da oso aldakorra, eta horregatik, datorren urteari begira, beste azterketa mota bat egin beharko dugu. Entiendo que pasamos a... Bozkatu egingo dugu? Bai. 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 Ez. Bai. Abstentzioa.
Bueno, pues está... Hortaz, onartutzat ematen dugu 2023 urteko aurrekontua. Komunitatearen 2021ko finantza kontrolerako urteko plana betetzeari buruzko txostenaren berri ematea. Dar cuenta del informe sobre el cumplimiento del Plan Anual de Control Financiero 2021 de la Mancomunidad de Servicios de Txingudi. Se ha distribuido Deialdiarekin batera betean auditoretza enpresaren txostena banatu dugu, betetze 2021ko finantza kontrolerako urteko plana betetzeari buruz, txosten horretan entengabeko kontrolari egiten zaio referentzia, batez ere gastua GHK-ari egin ordaindutako gastuenak, indarreko tarifak aplikatu dira eta gastuak fakturatutako hondakinetara mugatu dira. Betetze auditoretzari dagokionez, kontratazio arloan eta beste administrazio kontratuen oinarrian antzeman da espediente batzuk ez direla publikatu kontratatzailearen profilean. Alderdi formala da, baina garrantzitsua da eta etorkizunean zuzendu egin beharko da alderdi hori. Analisi espezifikoari buruz, hondakin bilketariak eta kale garbiketari dagokionez, 4% kostua antzeman du Hondarribian, legeak uzten du 4% igoera hori eta legeak aurre ikusten du kontratua egotzea, baina harritu digu eta langilei dagokionez kontratazioak aztertu dira eta ikusi da legea bete dela hautaketa prozesuetan. Hortan, jakintzat ematen dugu, bai? Bai, txostenak, aztertutako espedienteen taulan dio, ez dela hainbat gauza argitaratu guk, administrazio kontseiluan kontratazio eskaera aurkeztu genuen, eta hori da presidenteak sinatzen duela, eta iruditzen zaigu hori dela aurkeztu behar den dokumentua. Ez dago akordioa, baizik eta espedientea horregatik, bai, gabeziaren bat bazegoen eta konpondu dugu, besterik ez, zehaztu nahi nuen hau. Nik ere gauza bat komentatu nahi dut, batez ere 4% igoera horri dagokionez, hondakinak jasotzeko eta garraiatzeari eta kalea garbitzeari dagokionez, bai, 4% igoera hori eginda, baina ez da espedientea aldatu, eta egia da ez da behar bezala aldatu, baina zerbitzu hori bai bete da, Hondarribiko udalak eskatuta gainera, eta zen, baldeoa orain arte baldeatzea udan egiten zen, bakarrik marinan, eta Hondarribiko udalak eskatuta, eta aldaketa hori berak bazuen jasota Hondarribiko udalaren aurrekontuetan, eta zerbitzuaren zabalketa bat eskatu zuen baldeatze hori astean behin egin zedin, baita ere urte osoan zehar, alde zarrean, parte zarrean, kale nagusian, eta udan astean bitan, eta horrek sortu du 4% desbideratze hori, baina udalaren eskaera egina zegoen, udalaren aurrekontuetan jasota zegoen, eta arazoa zein izan da, espedientea tramitatzerakoan ez dela egin, tramitazio administratibo hori, eta zer egin da, antzeman denean desbideratze hori, protokolo bat osatu da jakiteko nola jokatu, kontratatuta dugunaz gain beste zerbait eskatzen dutenean udalek, eta horrela, udalek eskatzen dutenean, idatziz egin beharko dute, txosten bat egingo du arduradunak, eta hor balio txiko dira, baliabide osagarriak, ez beharko lirateken baliabide osagarriek, dagokion udalak demostratu beharko du, frogatu beharko du, benetan badutela gaitasun finantzarioa aurre egiteko igoera horri, eta behin protokolo hau beteta, aldaketa, kontratuaren aldaketa izapidetuko genuke kontratistari
jakinaraziko genioke aldatu dela eta aldatutako kontratua formalizatuko genuke azpikontratatzailearekin, ez? Auditoretzak hori esan digu, ez? Aldatutako kontratu hori ez dela egin, aldaketa hori ez dela jaso, jarduketak bai egin direla, fakturak igorri direla eta ordaindu direla, baina ez zela behar bezala izapidetu. Unitate prezioak bai, kontratuan jasotakoak izan dira. Eskerrik asko azalpenagatik Leire. Beraz, jakintzat ematen dugu. Finantza kontrolerako urteko planaren kontu ematea, dar cuenta del plan anual de control financiero para el año 2023. Bien, pues el plan de control financiero 2023 urterako finantza kontrolareko plana aurreko urteetakoen oso antzekoa izango da, eta zentzu horretan jarraituko dugu mankomunitatearen gastuak fiskalizatzen, sozietateari egozten ez zaizkionak, ordainketak kontrolatuko dira, batez ere GH-kari eginikoak, ze sozietateak egiten dituen gastuak, sozietatearen kontu ikuskaritzan egiten baitira. Auditoretza publikoa bitartez kontrolatuko dira posteriori, gero beste betetze auditoretza bat ere egingo da arauei eta prozedurei dagokienez, sozietatearena, eta bereziki kontratazio publikoarekin eta langile kontratazioarekin lotutakoan. Kontratazio publikoari dagokionez, 3 obra kontratu, 2 zerbitzu, 2 kontratu berezi bat, 2 hornidura kontratu, eta horiek gutxi gora bera modu aleatorioan hautatuko dira, zenbatekoak txostenean jarritakoak dira, detaile gehiagorekin jasota daude, eta baita ere hondakinak biltzeko eta garraiatzeko kontratuari ere, batez ere pentsolen kontrola, zerbitzuaren mende jartzen diren baliabide horiek guztiak, eta baita ere ordezkatzeak ere, dagokien pertsonek betetzen ez duten pertsonen ordez jartzen diren horri dagokionez. Hautaketa prozesu bat ere egingo da pertsona finko bat eta aldi baterako pertsona baten kontrataziorako, eta 4 espediente aztertuko dira, familia zaurgarriei hobariak emateko. Por enterados del plan anual de control financiero, bosgarren puntua, 2022ko hiru hilekoaren aurrekontu itxieraren berri ematea. Dar cuenta del cierre presupuestario del tercer trimestre de este año. Bueno, en este Barkatu puntu honetan, beti esaten dudana hiruhilekoaren itxieretan. Behin betiko itxiera 2022ko abenduaren 31an izango dugu, baina erreratzen dizuegu nola dagoen mankomunitatea 2022ko irailaren 30ean. Diruzaintzako 1.114.000 euro daude, altxortegian. 2022ko diruzarrei dagokionez onartu da urtarriletik abuzturako abonatuen fakturazioa eta maiatzara arte egin dira kobrantzak, baina jasota dago baita ere GH-karen fakturak urtarriletik uztailera eta ekainera arte ordainduta daude diruzarreran eta gastuen artean hilabeteko dekalaje bat dago, 375.000 euro ingurukoa, eta hori da eta korrelazio hori 2022ko abenduaren 31an egingo da. Vale, gracias. Eskerrik asko. Leire. Seigarren puntua, especialmente dedicado a Igor. Bereziki Igorri eskainita dago puntua. Informaciones, ruegos y preguntas. Bai, eskerrik asko. Nik bi galdera edo egin nahi ditut. Alde batetik, lehenengoa da pixka bat administrazio kontseiluan egin nahi nun, baina horrela adostu dugunez hemen egingo dut. Deigarria egin zitzaidan Behoia Donosti lasterketan beste urtetanetan nolabait ikusten dituen Txinguiko zerbitzuko edalontziak eta banatzen zirela ura ematerako garaian eta urten ur botilak edo
banatze zirela ikusi, eta gero ur botilak hartzen dituenak, gero ondoren bota egiten ditula, eta uste dut lehengo sistema askoz ere garbiagoa zela, eta ez dakit galdetu nuen, eta aipatu ziaten beraiek nolabait aurten sistema hori egiteko zailtasunak izan zituztela, eta interesgarria dela iruditzen zaidanez, eta lehen aipatu dugu elkartearen ezagutza eta beste hainbat gauzekin batera lotuta dagonez, galdetu nahi nuke horren zergaitia edo nondik datorren. Kaixo. Egia esan, Behobia Donostiko karreran, ez dakit hori gerta. Donibane Loitzun. Bale, ez, gauza da, bai erabaki degula, gure intentzioa hasiera batetik, karrera lasterketetan parte hartzeko, non kontenedoreak gerturatzen ditugu, hondakinak kontenedoretan bota izateko, eta bestalde baita ere, ur hornidura baita ere guk eramaten degunez, eskaini izan dugu sistema bat, non ura eskaini daiteken, ur botelak kudeatu beharrean antolatzaile aldetik, ur hornidura sareko ura jasotzeko, ez? Eta orain arte, gure aldetik errekursoak jarri dira, bai pertsonalak eta bai materialak. Errekurtso pertsonalak, bolondrez moduan egiten zituzen langileak, ora extra moduan, baina, iritsi da momentu bat, gutxitzen junda denborarekin langileak hori egin nahi ala, eta azkenean iritsi da momentu bat, non ez genuen jende nahiko hori egin ahal izateko, hori alde batetik. Ze guardian bai dauzkagula pertsonalak, eta gertatzen ari zitzaiguna zen, hainbeste karrera izanez, jendea pendiente egon behar balin bazuen, karrera horiek antolatu ahal izateko, gero aberia bat genunean edo fuga bat genunean, hori ez dugu kontrolatzen noiz dagoen, gero jende nahiko ez genuen hori egin ahal izateko. Orduan hori alde batetik, eta hori saiestu ahal izateko egin deguna da antolatzaileekin, batez ere bat antolatzailearekin hitz egin, eta esan pertsonal arazoak ditugula, baino jarraituko genukela sareko ura eskaintzen, ez? Baino beraiek voluntarioak dituzte, eta ideia da, orain finkatu dugun kriterio berria da, beraiek abisatzen digute zein den beraien beharra, guk esaten diegu zein puntutan hartu dezaketen ura, eta beraiek antolatze modura beraien voluntarioekin egiten dute lan hori. Eta basoen inguruan esan zaiena da, basoak eskaini ditzazkegula, baina beraiek etorri beharko luketela onera basoen bila. Orduan, ez dakit etorri diren, ez diren etorri nahi izan duten, edo hori aztertu egin beharko nuke. Baina, bai, esan nahi detena da, hor izan dugun kriterioa beti izan da, hirietan sortzen diren ekitaldietan nahi duguna da ahalik eta hondakin gutxien sortzea, eta sortzen dena bereiztea, horretarako eramaten ditugu kontenedore desberdinak ekitaldi desberdinetara, eta urarekin gauza berdina nahi genuena zen ahalik eta plastikozko botella gutxien sortzea, ez? Baina hori ikasketa bat da, eta gure asmoa da hori antolatzaile guztiek ikasi egin behar dutela. Txingudiko zerbitzuak ezin du egon herrian sortzen diren ekitaldi guztietan, ez nahi ez degulako, baizik eta ez dauzkagulako errekurso nahiko dauden aktibitate guztietan pertsonalak eukitzeko ura ematen, aktivitateak 6 ordu irauten baditu, edo 2 ordu, edo 8 ordu. Eta azkenean hori gertatu zaigu, hasieran bagenuela pertsonala hori mantentzeko, baina, klaro, daude karrerak, daude aktivitateak, trainerak egiten dute beste aktivitate bat, eta iritsi da momentu bat, non ezin genuen mantendu estruktura hori egin ahal izateko. Orduan, jarraitzen dugu berdin egiten, medio gutxiago jartzen, baino funtsa berdina izaten.
hondakinak jasotzen, hondakinak separatzen saiatzen, voluntarioei erakutsiz, eta esanez nondik hartu dezaketen sareetako ura hondakina sortu gabe. Bai, orain. Bueno, nosotros... Guk beste realitate baten berri daukagu, badakigu 17-18 lasterketarekin kolaboratzen duela Txintzerrek, ez? Hondarribi eta Irungo kirol elkarteekin, eta gu genuen informazioaren arabera pandemia aurreratik, ze pandemia lasterketen gutxitzea ere ekarri du, baina pandemiaren aurretik, dakigunaren arabera, Txingudiko uretako 2 langile joaten ziren lehiaketa horietara eta egiten zuten leirek esandako lana, edalontziak banatzea eta batez ere lotura horiek, zer ur puntutatik hartu behartzen ura gero parte hartzailei esateko. Eta iruditzen zitzaigun zerbait oso positiboa, ezta? Ze lan hori lan soziala da eta oso ikusgarritasun handia dauka, eta Txintzer hor egotea, ez eskualdean egiten diren probetan egotea, ikusgarritasuna ematen digu. Guk ez dugu informaziorik jaso langile faltari buruz. Esan digutena da, arbel batean jartzen zela, ze langile zegoen prest, voluntario gisa lan egiteko, eta bazegoela, langileak bazeudela prest lan hori egiteko. Beraz, gustatuko litzaiguke aztertzea berriz ere itzul gaitezkeen formatu, pandemia aurreko formatu horretara. Eta jakin nahi dugu, prest dauden langileak lan egiteko, zuek esaten duzuen bezala den, ez dagoen voluntariorik, edo badagoen, nahiko genuke hori jakin badakigu ekitaldi hauek asteburuan izaten direla, eta bai, arazoa ez da bakarra, baino gehiago da, da halako jarduerak egiten zirenean, 2 pertsona esan duzu, baina normalean bat egoten zen, lan hori bere borondatez egiten, baina noski, baldintza batenpean zegoen hor, hau da, lasterketak 8 euro ordu irauten bazituen, 8 ordu ordaintzen zitzaizkion, naiz eta konexioa izan ordu erdi goizean eta ordu erdi arratsaldean. Beraz, gure arazoa zen, pertsona honen aparteko orduak kontabilizatzen bagenituen, urteko gehieneko kopurua gainditzen zuela, langileari esan genion, ezin genuela gure gain hartu 8 orduko aparteko orduen batura hori, konexioa benetan ordu erdikoa zelako eta gero beste ordu erdi. Gero, batzuetan esaten zigun baietz, etorriko zela gero ezetz, gero baietz, eta beraz gu erakunde serioa gara eta ezin dugu pertsona baten borondatearen pean egon, ez? Segun eta zenbat aparteko ordu kobratu nahi dituen. Kanpotik gauzatxo bat, eta nik ez jakintasunetik hitz egiten dut. Normalena iruditzen zaigu, teknikari bat izatea, ez ur puntuetarako lotura egin behar duena, eta ez voluntario bat. Ez dagokion herrikoa. Ez dakit, ze orain arte prestakuntza zuen pertsona batek egiten bazuen, orain edozeinek egitea, edozein voluntariok, edozein klubetako voluntariok egiteak ere, arriskuak dakartza berekin, hori dirudi behintzat ez jakintasunetik eta kanpotik. Bai, noski, hori balio etxi dugu, baloratu dugu, eta ikusi dugu maniobra hori oso erraza dela. Ez da txorrota bat irekitzea, baina ez du zailtasunik, eta prestakuntza eta azalpen txiki bat emanda, voluntarioak 10 minutuko eragiketa hau egin dezake. Beti eskatu dugu saiatzea beti voluntarioa pertsona bera izatea, eta Txingudiren konpromisoa da behin jarduketa hori eginda,
lehenengo egun baliodunean egiaztatuko dugula ea ureztatze hori konektatuta edo deskonektatuta dagoen. Jakin gabe oso ongi antolaketa nola zegoen eta bai nabarmena izan zela eta lehen behoedan gaizki esan dut, niban eloitzun ondarribin nola plastikozko botiak ikuste hori sinistuta nago lehen egiten zenak zeukala bere balioa, gainera gero edalontzia botatzeko puntuak edo tarteak zeuden eta askoz ere garbiagoa zen horri nola atzera pausu bat eman zaion aurten eta hemen aipatu da bat elkartearen bitartez antolatzen direla ekitaldi asko, baitare HKT kasu honetan HKT-erik galdetu nion ja zergaitik etorri zen hori eta azkenean ingurumenaren ikuspegitik ere ez bakarrik elkartearen ikuspegitik, ingurumenaren ikuspegitik ere, lehengo sistema askoz ere hobeagoa zela iruditzen zaidalako nahi nuen planteatu, aurrera begirakoan saiatzeko neurri batean ez dezagun atzera egin, baizik aurrera egin dezagun, eta hori zen pixka bat planteamentua. Eta ja bukatzearen, nik ez dakite zenbateko arrekontua suposatuko zuen oain arte egiten zenak, baina bairutzen zaite eta lehen esan dute, balioan jarri behar dela ere txintzer kalera ateratzea eta txintzer egotea Irun eta Hondarribiko klub eta elkartekin batera, ez? Eta irudi hori, proiektatzen den irudi hori komunikazioa ere bada eta nik uste dut ere hori nik bai eskatuko nuke buelta bat ematea, ea nola bait aurreko egoerara bueltatu halko ginateken, ez? Aurreko egoerara ez. Baliteke beste buelta bat ematea, baina aurreko erara ezin dugu, ze pertsona batek ezin ditu 80 ordu baino gehiago ora estra bete. Bale, gaiz aldatuz, eta bukatzeko jaskar behintzat nire partetik, ez dakit, pentsatu nik e-mail bat jaso dut, ez dakit atzo dereneun edo Jaizui auzoko, ez dakit, jartzen zuenaren arabera beste taldei ere, edo zinegotzei ere bialita zuten e-mail bat da, Jaizubi auzoan Jaizkibel urbanizazioen hondakinen bilketa gune bati buruz eskaera egiten zuen, nolabaiteko zailtasunak omen dituzte hondakinen bilketarekin eta horren inguruan, ez dakit, hausnartu den nosbaitia bilketa gune nahiko horik baden, bere garaian ere behin baino gehiagotan ikusi izan ditugu hondakinak lurrean eta nahiko edadura zabalean botiak izatea eta horren inguruan ez dakit ondoriorik edo badagoen edo hausnarketarik badagoen irekia, ia bilketagune nahikoa baden, gehiago behar den, bestetan hitz egin izan dugu hausnartzen dela aldirik aldiro bilketagunen sistema eta ez dakit ere monetarako badagoen zerbait jasoa zuen lanketan. Suposatzen dut ari zehala golfeko inguruko hondakinen bilketaren inguruan. Hor badakizue, hor nazionalaren sarreran hasiera batean kontenedoreak zeudela, hor Urdanibia hotelaren azpitik pasatzeko pasabide horren ondoan, hor genituen kontenedore guztiak eta kexa asko jasotzen genituen ze puntu beltz bat izanez, azkenean hor voluminoso hondakin asko jasotzen zirelako. Eta golfeko jabeek ez zeuden prest beraien golfaren sarreran halako zikinkeria egotea, ez? Azkenean adostu genuen beraiekin, beraiek urbanizazio barrenen jasoketa zerbitzu bat omen dute eta azkenean iritsi ginen adostasun batera beraiekin, non jarriko genituen kontenedoreak garbigunean jarriko genitula eta beraiek ez zituztela inolako arazorik hondakinak beraien kamioneta jasotzeko hondakinekin garbiguneraino eraman ahal izateko, hori baldin bada kondizioa horko sarrerako kontenedore horiek kendu ahal izateko. Orduan,
hortan geratu ginen, eta bai ondorioz egon direla konversazioak, ze badakizue golfen bi perspektiba daudela, orduan pribatu bezala ikusten duten eremuak horiek ados daude dagoen zerbitzuarekin, baino publiko ikusten dutenak golfaren eremuak esaten digutena da, beraiek zerbitzua ez dutela jasotzen. Orduan, egon gera bisita asko egin ditugu ja golfera puntu desberdinetan proposatzeko puntuak, kontenedore puntua jartzeko, baino ez gera inolako adostasunera iristen ez gure aldetik, baizik eta beraien bi arteko aldeen artean, ze planteatzen dugu leku bat, alde batzuk ez daude ados. Planteatzen dugu beste batean, besteak ez daude ados, eta ez dakigu nun jarri kontenedoreak. Beraz, okurritzen baldin bazaizuen non jarri ditzazkegun kontenedoreak, guk ez daukagu inolako arazorik eremu horretan edozein puntutan jartzeko. Baina puntu desberdinetan ibili gera planteatzen lekuak eta ez gera kapaz izan leku bat bilatzeko kontenedorei. Eta orduan bitarte horretan ez dago inon. Eta esaten zaie hondakinak eramateko edo endaneako sarreran dauden kontenedoretara, edo gaintxurizketa sarreran dauden kontenedoretara, edo Urdanibia auzoan dagoen hor sarrerako kontenedoretara. Ze beraien eremu pribatuan ez digute guzten kontenedorea jartzen. Planteamentu berri bat egin genien, eta esan genien, errestaurantea eta daukazuen lekuan jarri ditzazkegu kontenedoreak eta jasotzen, baina ez duten nahi batzuk, klaro. Orduan ez gera adostasun batera iristen. Baina ez da arazoa errekursoak ez jartzeko, ze guri berdintzaigu non jarri egia esan. Vale, bueno, pues bukatu.